Matrikula prozesua. Lanbide heziketako horren matrikula maiatzaren 8tik 26ra egiten da. Ikasgunaren bidez, edo lanbide heziketako ikastetxe batera joanez. Oso pauso garrantzitsua da. Bestela, ezingo duzue matrikula egin epea arruntea. Plaza bat ziurtatzeko, ziklo bat baino gehiago aukeratu. Aukera izanez gero, hizkuntza eredu desberdinetan. Uztailaren 7an argitaratuko dira behin-behineko zerrendak eta uztailaren 13an behin betikoak. Adi egon ikasgunean. Matrikularen lehen fasea uztailaren 14tik 18ra da eta lehen aukera esleitu zaien pertsona matrikulatu ahal izango dira bakarrik. Matrikulatzen ez diren pertsonak plaza galduko dute. Gainerakoak itxaron beharko dute. Bigarren fasean plazak barriro esleituko dira eta uztailaren 20an lehen aukera esleitu zaien pertsonak bakarri matrikulatu ahal izango dira, besteak itxaron beharko dute. Uztailaren 24tik 26ra hirugarren fasea abian jartzen da, aurre matrikula egin duten pertsonak bakarrik matrikulatu ahal izango dira esleitu zaien plazan edo beste batean. Baita aurre matrikulak egin arren plaza barik gelditu direnak ere. Beti ere jakina plaza librea dauden ziklo eta ikastetxetan. Matrikula egiteko ezohiko epea uztailaren 27an eta 28an izango da. Eta baita irailaren 1tik urriaren 13ra. Nahi duten guztiek egin ahal izango dute matrikula libre gelditzen diren plazetan.